ze ideia asko ditugu eta denbora gutxi, betiko bezala. Eta hasiko gara, bigarren mailinguruarekin. Bigarren mailinguruan hemen geldituko gara, Euskal Herrian, eta eztabaidatuko dugu nork zaintzen duen Euskal Herria, nola zaintzen dugun, eta zaintza alor ezberdinetatik aztertuko dugu orain, mugimendu sozialetik, lan arlotik, erakundetatik eta akademiatik. Eta zaintzak arlo sozialetik ulertzen laguntzeko, denon bizitzak erdigunean, Euskal Herriko mugimendu feministak bultzatutako plataforma daukagu gaur gurekin. Ohore bat da esatea, plataforma honek lehen greba orokor feminista planteatu eta egikaritu zuela, orain dela 2 urte. Eta oihartzun nahiko izan zuen. Eta zergatik planteatu zuten greba orokor feminista bat, egungo sistema ekonomiko eta sozialak ez dituelako bizitzak erdigunean jartzen, eta zaintza lanak ikusezin gutxietsi eta merkantilizatu egiten dituztenako. Egoera horren aurrean, denon bizitzak erdigunean plataformak zaintza eskubide kolektiboa aldarrikatzen du, eta zaintza sistema publiko, komunitario, unibertsal eta duin baten beharra azpimarratzen du, administrazioen eta gizarte osoaren erantzunkizunari interpelatuz. Zaintza, gaur goizan entzun dugunez, estelako arazo pribatu bat, hau guztiaz, auzi politiko eta soziala delako. Zaintza, barkatu. Eta hau guztia hobeto azaltzeko, Txefirroko plataformako kideak hartuko du hitza, orain. Eskerrik asko, Txefi, eta nahi duzunean. Eskerrik asko Iria eta deno antolatzaien txat, gonbidapenagatik, eta hemen egoteagatik ere bai, gaur larun bat goizean hori buruzkoa elkarrekin ekintzak eta hausnarketak eta ikerketa konpartitzeagatik. Apur bat saiatuko naiz ez luzatu eta gainera aurreko erregistrotik aldatuko dute ere bai. Orain arte hitz egin dugu apur bat prozesoa edo modo teknikoa edo ikerketatik eta gure kasuan bizitzak erdigunearen plataformatik modo praktikoa eta batez ere nola bizi genuen prozeso eta nola bizitzen ari gara ere bai, porque jarraitzen dugu, bale? Eskerrik asko ere bai eta superpozik nago gure maikideekin ere bai, asko aspalditik ez genuen ikusi batzuk eta importantea da ere bai, gaurko esperientzia praktikoa entzutea gure emakumeok ahotsatik. Erderaz hitz egingo dut, euskeraz ikasten ari naiz, eta gainera urduri eta denbora gutxi, egia esan denbora gutxiekin prestatu nuen gaurko interbentzioa, orduan denborak aprobetxatzeko eta ez hankak sartzeko, sentitzen dut, baina erderaz hitz egingo dut. La intervención se va como a organizar en 3 partes. Nire mintzaldian 3 zati banatuko ditut. Hemen, auditorio honetan, ez dago, nik uste donik nahiko nuken bezain beste jende, baina jende oso interesgarria dago. Leku desberdinetatik parte hartu dutenak gure plataforman, haietako batzuk Bilboko talde bultzatzailean daude, beste batzuk pentsionisten emakumeen mugimendukoak dira, babestu plataformakoak, bai eta sindikatu eta beste elkarte sozial batzuetakoak, eta segurunago denek egin zezaketela beraien ekarpena, ahots desberdinak ekarri, denon arteko kontazkizun bat egiteko, greba feminista orokorrari buruz. Orduan, gainera Iriari ja esan nuen, denbora gutxiago, beraz, denbora zuek edukitzeko ekarpenak, zuzenketak eta gauzak azpimarratzeko ere bai, ¿vale? La intervención decía va a tener momentos, uno es cómo llegar. 3 zati izango ditu, lehendabizikoa da nola iritsi ginen greba feminista orokor horretara.
logika proiektibista, lineal eta kumulatibatik begiratuta, esan beharra dago, hainbat urte pasatu ditugula 2022ko azaroaren 30-koa ekintza antolatzeko, gero azalduko dut nola izan zen, norekin eta zertarako, eta azkenik grebaren ondoren zer eta orain non gauden. Lehenago esan bezala, greba egin baino lehen, hainbat egoera desberdinetan ikusi genuen Cuando la desinteligencia sindemia globala gertatu zenean, hori guztia aurpegaren aurrean lehertu zitzaigunean eta feminismotik salatzen genituen gauzak biztarazi zirenean, eta sistema honetan bizitzaren reprodukzioa ezinezkoa zela biztaratu zenean, eta merkatu pribatutik hasi zirenean zaintzaz gehiago hitz egiten, lehenago eginak genituen salaketa eta ideia asko jarri ziren mahai gainean. Ikusi genuen aukera interesgarri bat izan zitekeela, baina baita erronka politiko kolektibo bat mundu guztiak hitz egiten baitzuen zaintzari buruz, txaloak egiten ziren balkoietatik, biztan zegoen zaintzak merkantzia bat bihurtzen ari zirela, negozio eta espekulaziorako aukera bat, gero handiagoa, eta garbi geneukan Euskal Herriko mugimendu feministan beharrezkoa zela erantzun artikulatu eta antolatu bat eraikitzea dimentsio anitzeko krisi honen aurrean, mundu guztiari eragiten ziolako, baita Euskal Herrian ere. Testu inguru horretan, gure plataforma antolatzen hasi ginen, denon bizitzak erdigunean izenekoa, hau da, denon bizitzek egon behar dute erdigunean guztionak, ez bakar batzuenak ere. Ekonomia feministan aspalditik lantzen genituen ideia horiek, hau da, zein bizitza eta zein erdigune. Izan ere, pertsona guztien bizitzak eta bizitza besterik gabe, mundu guztiaren bizitza, biziduna den guztiaren bizitza, ez baitzen egon inoiz erdigunean, eta hori normaltzat hartzen zen. Baina aukera bat izan zitekeen hori guztia, ideia hori guztia, auzitan jartzeko eta lehentasunak, ordura arteko lehentasunak aldatzeko. Beraz, testu inguru horretan sortu zen gure plataforma premia handiko une bat zen, eta horrek asko bultzatu zuen gure antolaketa kolektiboa, gogoratu nola bizi ginen, une hartan, bakoitza bere etxean, isolatuta, musukoekin, gero hasi ginen hainbat jende antolatzen, herriz herri, lurraldez lurralde, modu virtualean, hain zuzen ere ikusteko, nola eraiki genezakeen antolaketa bat edo antolakunde bat horri guztiari heltzeko. Lehendabiziko puntuan, iruditu zaigun ordura arteko errelatuaren kontra borrokatzea, izan ere, lehentasuna ematen ari zitzaion okerreko planteamendu bati zaintzen inguruan. Guri okerra iruditzen zitzaigun, oda zaintza horietan begirada batzuk jartzen ziren erdigunean, baina beste begirada batzuk, beste gorputz batzuk baztertuz, eta gero aurreko mailan esan den bezala, zaintzak ikusten ziren arazo bezala, ze momentuko arazo bezala, edo gure bizitzako momentu batzuetan bakarrik eragingo digun zerbait bezala. Prekarizazioaz ahaztu gabe, eta ideia hori gaizki zegoela iruditzen zitzaigun, testu inguru horretan, garbi geneukan gure begirada eta gure diskurtsoa bultzatu beharra zegoela,
bizitza osoan zehar izango dugulako horren beharra, intentsitate desberdinarekin, beharrak ez direlako momentu batekoak, baizik eta bizitza osoan zehar daukagun zerbait, beraz ez dira gure botako bakoitzaren ardura, baizik eta gu guztion ardura baizik. Hori zen gure lehendabiziko puntua, zaintzak eskubide kolektiboa direlako. Gero argumentu sorta bat landu genuen, alde batetik begirada bat izan zitekeen aukera bezala, hau da, zaintzak aukera bat direla, baina bestetik besteak begirada bat ere bat zegoen. Batez ere kontuan izan da, ari ginela nola zapalkuntzarako ere erabiltzen ari zen, desberdintasunak handitzeko, ez bakarrik gure herrialde txiki honetan zaintzek oso ezaugarri familista eta feminizatua eta individualizatua dutelako, etxen barruan sostengatzen direlako, emakume garelako sostengatzen dutenak, oso baldintza desberdinetan, batzuk prekaritatean, modu privatizatuan, eta emakume gehienok gure bizitza osoan zehar zaintzen dugulako. Eta zaintza hori gaizki banatuta dago ondorio batzuekin, eskubideak, eskubide mailan, gizarte laguntza mailan, funtzio mailan. Zaintzak bizitzarako ezinbestekoak diren bezala, batez ere bizitza hori ondo bizia izan dadin, zaintzak ere ardatz bat dira desberdintasunak eta privilegioak oinarritzeko eta errotzeko. Gure gizarte neokolonial eta patriarkal batean zaintzak ere erabiltzen dira indarkeriak eta desberdintasunak sakontzeko. Ikuspegi horretatik, gure plataformak erabateko eraldaketa planteatu nahi du gizartean eta hor zaintzak ezinbesteko funtsa dira horretarako. Ez baldin badugu aldatzen nola dauden ikusita eta bultzatuta, kontuan izan behar dugu gizartea bera nola funtzionatzen duen aldatu behar dugula. Ikuspegi hori oso garrantzitsua da, diagnostikoak egiteko orduan eta politika publikoak eraikitzeko orduan, errelatu hori bultzatu da gure gizartean. Cotidianos y como espacios amplios también que... Eta beharrezkoa da hori guztia baztertzea proposamenak egiteko orduan. Erantzunak sesgatuak izan ez daitezen. Berez lan pedagogiko hori oso garrantzitsua da. Bai, hemen zetan diete mikrofonotik pixka bat urruntzeko, barkatu teknikari jauna. Errelatorekiko borrokarekin batera, alternatiba bat proposatu beharra zegoen, eta hor hasi ginen zaintzen euskal sistema publiko komunitarioari buruz. Hitz hauetako bakoitzaren inguruen noski eztabaida ideologiko politiko garrantzitsuak daude. Batatik sistema esaten dugu, zaintzak ez direlako zerbait berez ematen zaiguna. Aldiz, ulertu behar dugu sare moduko bat direla, ekosistema moduko bat, hainbat dimentsio dituena, hainbat arlo, hainbat katebegi dituena, eta menpekotasunarekiko arretaztik aruntzago doala batetik haurtzaroa eta zartzaroa baino gehiago implikatzen dituela. Sistema horretan hainbat egitura eta azpiegitura batzuk materialak izan behar ditu, baina beste batzuk simbolikoak, kulturalak eta abar. Bestalde, euskal sistema, esaten genuen, sistema horrek gure errealitatean izan behar duelako sustraia, gure baldintza historiko, kultural eta politikoak kontuan hartuz. 3 minutu dauzkat. Bueno,
publikoa zergatik uste dugula, pentsatzen dugulako eskubide kolektibo bat unibertsala izan behar duela, iristerraza, baina baita erantzun behar die bakoitzaren berezitasunei. Komunitarioa ere bai, kontuan izanik dena ezin dela egon estatuaren eskuan, baina ez da familien eskuan ere. Eta erdibidean dagoen hori, kapitalismoak ere ondatu duena, komunitate sareak, auzoak, atariak, gauza horiek ere aktibatu egin ziren pandemian zehar, bada hain zuzen ere horiek askotan konpontzen dituzte eguneroko arazo asko eta asko, beste herrialde batzuetan, non estatua guztiz murriztu baitzen, horiek lagundu dute, askotan komunitate horiei eusten, sare komunitario horiek batzutan feminizatu egiten dira eta ez du hori nahi, baina egia da laguntzen digutela gogoratzen besteekin garela eta kolektibitate batean bizi garela. Eta azkenik zaintzaren ideia eraban behar dela menpekotasunetik aruntzago, gauzak zabalduz, modu integral batean ulertuz, ez bakarrik kontuan hartuz osasungintza, mendekotasuna, irigi ereduari buruz hitz egiten genuen, enplegu motaz, garraioaz, elakaduraz eta besteen bat gaitaz. Hortaz, planteatu genuen halako aldami handi bat, hainbat osagairekin, hainbat dimentsiorekin, maila makroan, erdi mailakoan, eta baita etxe barruan eta maila mikroan. Kontua zen zaintza ekosistema hau artikulatuta dagoela eta helburu egoki batzuekin dagoelako planteatuta helburu horiei begira, baina beste modu batera ere funtzionatu zezakela eta ikuspuntu horretatik abiatuta hasi ginen hitz egiten zaintzak publifikatzeaz, desfamiliarizatzeaz, eta pentsatzen zer nolako harremanak bultzatu behar ditugun, jendearen autonomia bultzatzeko, jendearen beharrei adi egoteko moduak, edo harreman emantzipatu eta emantzipatzaileak bultzatuz, desberdintasunetik urrunduz, goratu behar dugu, zaintza azpiegitura oinarrizko publikoak defizitarioak direla, eta oso eskluyenteak direla, pertsona askok ez dutelako aukerarik horietara irisbide izateko, eta askotan konpontzen dela kontratazio prekarioak eginez, eskubiderik gabe, pertsona imigratuak eta arrezializatuak kontratatuz, eta ikusi nolako zaintzak bultzatzen diren soldatapean, edo soldatarik gabe, eta baita zaintzak jasotzen dituztenan ikuspegitik, eta hortik begiratuta zaintzak erantzun kolektibo bat direla garbi genuen, eta horretarako beharrezko da sistema bera ere osorik birpentsatzea, kontuan izanik lanaren banaketa sexuala, eta aitortzea zaurgarritasuna eta finitudea, ez arazo bezala, bezik eta aukera bezala, elkarrekin elkarbizitza hori lantzeko. Grebaren eguna oso garrantzitsua funtsezkoa izan zen, pixka bat greba zer den daukagun imaginarioa utzi zuen, erreminta historiko bat izan zen langileentzat, horiekin lortu direlako gaur egun kendu nahi dizkiguten, edo moztu nahi dizkiguten eskubideak, greba hark urrengoak markatuko ditu, segurazki, baita lanaren munduan ere. Hemen martxoaren bukararako planteatzen ari da greba orokor bat. Orain arte egonaz diren subjektuak parte hartzen dituzte, eta borrokarako espazio desberdinak planteatzen ditu, eta ordu arteko imaginariotik kanporatera zenez, horretzen bukatu. Jarraitzen dugu errebendikatzen, eragin politiko auki behar dela, herri akordio bat bultzatu dugu, hainbat eskabide eta erreibindikaziorekin, teilatua noski administrazioaren gainean dago, ikusten ari gara,
Ikusi dela beharrezkoa dela, badagoela beharra, baina borondate politiko gutxi dagoela proposamen hauei erantzun bat emateko, modu praktikoan, zein aurrekontu erabiliko diren, nola ingo den segimendua, eta bar. Orain, udaberri bukaerarako, denon bizitzak erdigunean plataformak beste topaketa nazional bat egingo du, gai honetaz lanean jarraitzeko, hainbat esparrutan eta agenda sozial eta politikoan txertatuz eta mugimendu feministarenean ere bai, behar diren aliantzak antolatuz, grebaren helburua lortu ahal izateko. Izan ere, zaintzak nola antolatuta dauzkagun aldatzen ez badugu, lortu nahi dugun gizarte hori ez dugu inoiz lortuko, eta hori da gure etengabeko kontraesana. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Txefi. Motz egingo zuela, esan du. Orain, Maitelanekin jarraituko dugu. Maitelan da kooperatiba bat, zaintzen inguruko kooperatiba bat, eta hori zer den, da zergatik kooperatiba esartu diren, eta nola funtzionatzen duten, eta guzti horretaz hitz egiteko, Elisa Peredo Quiroz, Maitelaneko kooperatibista, daukagu gurekin, eta bereziki eskertu nahi diet, onaino gerturetu izana, Maitelaneko kidei, ze larun batetan askok ez dugu lan egiten, baina zaintza lanak ez du astegun edo asteburu edo goiz edo gau ulertzen, eta beraz, norbaitek zaintza lanak usten dituenean, ona etortzeko adibidez, beste norbaitek hartu behar du zaintza lan hori. Eta orduan, bikoitz eskertzen dizuet, ona etorri zana, eta zurea da hitza. Egunon, muchas gracias por la invitación. Egunon, eskerrik asko gonbidatzagatik, oso pozik gaude hemen gaudelako eta benetan espero dugu gure esperientzia ekarpena izatea eta hemen egon ezin diren gure lankideen ahotsa izatea espero dugu. Zergatik nahi izan genuen gure lan baldintzak hobetzea? Zaintza lanaren ezaugarria da infrabaloratuta egotea, funtsezko lana bada ere lehen esan den bezala, ze hala askotan zaintzaileok lan baldintza prekarioak izaten ditugu eta lan baldintzak mugatzen zaizkigu. Gure lanaldiak oso luzeak izaten dira batez ere etxez-etxeko zerbitzuan lan egiten dutenek, internek. Epe luzera, zaintza ardura eskuordetzen da, osasun arazoa tartean direnean, ez da atsedenaldi nahikoa ematen, ez da laguntza egokia eskaintzen, transferentzia eta segurtasun ekipoak behar dira, etxe bizitza batzuetan mendekotasuna duen pertsona batentzat ez dira egoten prestatuta, eta asko nekatzea dakar horrek zaintzaileak, eta estres kronikoa ere dakar. Zaintza lanak indar fisikoa eskatzen du, indar mental eta emozionala, eta horrez gain kualitate eta habilitate gehiago behar dira beste dozein lanerekin alderatuta. Espainian eta Euskal Herrian hainbat emakume migratzaile daude, batez ere egoera irregularrean, eta egunean 22 orduz lan egiten dute. Zaintza hitzarmenaren arabera, estatuko zaintza hitzarmenaren arabera, gehienez lan egin beharko litzatekena 7 ordu egunean da zaintza sektorean. 150 ordu hilean, baina etxez-etxeko zerbitzu berezian esplotazioa da nagusi eta emakume askok hirukoitza lan egiten dute. 400 ordu hilean. Gaur egun ikus dezakegu kontratatzaileen profila jada ez dela goi mailako gizarte klasena asko, klase ertainekoak edo B klasekoak dira. Oinarrizko zaintzalanak egiteaz gain, oso behar izan garrantzitsuak asebetetzeko eskatzen dute. Hala, pertsonak zaindu behar dira, osasun arazoa dituztenak, dementziak, mendekotasun larriak, baina hori konpontzeko interno bat kontratatzen dute. Alba da paperik gabe eta etxeko zerbitzuaren araubidepean. Kontratatzen dituzten pertsonak emakume migratua dira, ia 80%. Ordainsariak lanbide arteko gutxieneko soldataren azpitikoa dira, lanaldi luzeak, gaizki tratatzen dituzte,
baina atzerritartasun legeak ere itotzen ditu. Emakume askok mendekotasun maila handia duten pertsonak zaintzen dituzte. Pisu handiegia hartzen dute. Eta horrek izugarrizko osasun arazoak eragiten dizkie zaintzaileei. Ez daukate informaziorik eta ez daukate bestalako laguntzari, transferentzia eta segurtasun ekipoak esate baterako. Gainera, etxe asko ez dira egokitu horrelako pertsona bat zaintzeko. Gainera, inok ez du familiak aholkatzen, gruak edo antzekoak lortzeko. Zaintzaileak beren burua zaintzea azazten dira, beren ongizateaz eta horrek osasun arazoak ekar ditzake. Eta horrela ezin dute ondo zaintzen jarraitu. Hala, haien osasuna oso azkar okertzen da. Gure emakume taldean, Amer taldea daukagu, kultura anistasuneko taldea, eta pentsatu genuen lanbaldintza txarrauek aldatzeko zerbait egin behar genuela, batez ere, etxez-etxeko zerbitzuaren araubide bereziaren pean lan egiten zuten emakumeentzat, internentzat. 2018tik lanean daramagu lanbaldintzak hobetzeko. Hala, emakume talde honek emakume migratzaile bat du buruan. Eta Biterri Buruntza eskualdeko teknikarien laguntza daukate. Aldundiaren diru laguntza bat baita. Eta erabaki genuen larunbatero lan egitea urtebetez 2020an kooperatiba sortzeko, Maitelan sortzeko. Maitelan kooperatiba integrala da. Gizarte ekimenekoa da, ez du irabaz asmorik eta batez ere zaintza arloan egiten du lan. Hala, 3 bazkide mota daude, bazkide kolaboratzaileak, bazkide erabiltzaileak eta bazkide langileak. Gaur egun 79 bazkide gara eta 16 langile Maitelanen, baina guztiok ez gara 100% lanean ari. Gure helburua da 2 norabidetako ongizate soziala lortzea, arduraz kontsumituz. Alde batetik tresna bat gara, zaintza behar izanak azebetetzeko lurraldean bertan, eta hala kalitatezko zerbitzua eskaintzen dugu hurbila pertsonak erdigunean dituena, eta elkarrenganako errespetua dugu oinarri. Bestetik tresna bagara baita, baina zaintza arloan diharduten langileen lana duintzeko. Lanbaldintzak hobetuz, kotizazio hobetuz gure retirorako, laneko egonkortasuna emanez, eta bizitza pertsonala eta lana uztartzeko laguntza emanez. Eta egoera irregularrean dauden emakumeak erregularizatzeko laguntza ematea ere dugu xede. Guretzat, bazkideen arteko harremana, bazkideen eta erabiltzaileen arteko harremana oso garrantzitsua da. Momentu honetan, 75 erabiltzailetik gora ditugu. Lan baldintza hobeetan egoteko zerbitzu hobea eskaintzen dugu. Gure zerbitzu hurbilagoa da, errespetuan oinarritzen da eta egunero hobetzea dugu xede. Hala guk martxan ditugun metodologiak arretaren kalitatea hobetzen dute erabiltzaileari begira. Eguneroko errutinak egokitu nahi ditugu erabiltzaile bakoitzaren behar izanetara. Eta motibatu egiten ditugu. Kapazitate zentzu hori ez galtzeko, eta saiatzen gara beharaien autoestima eta autonomia hobetzen. Horrela, gai sentituko dira, gutxiago frustratuko dira, beraien gainbehera gora bera. Horrela, zaintzen dugun pertsona aktiboago sentituko da, eta hori zeda azken finean prebentziorik onena. Horrek eragina baitu osasunean. Guk egiaztatu dugune funtzionatzen duela, beste programa batzuetan ere lan eginez, eta ikusi dugu ezinbestekoa dela pertsonak seguru, aktiboago sentitzea. Eta gaitasun horiek mantentzea. Batzuetan guk geuk ere pentsatzen dugu ez dakigula sukaldatzen. Beste hoiek egiteko lan hori, gaitasun hori ateratzeko. Gure laguntzaile guztiak, Maitelaneko guztiak, 2. mailako ziurtagiri soziosanitarioa daukagut, horrek esan nahi du hartatzen ditugun mendeko pertsonek laguntza pertsonalerako diru laguntza eska dezaketela. Ekimen sozialeko
Kooperatiba garenez eta irabaz asmorik ez dugunez, 65 urtetik gorako pertsonek ez dute beza ordaindu behar. Era berean garbiketa zerbitzua eskaintzen dugu. Laguntzaileen lanaldia osatzeko izan ere, zaintza sektorea asko aldatzen da eta gure zerbitzuak ordu berdinetan eskatzen dira. Beraz, nolabait lortu behar dugu lanaldiak betetzea, gure lankidentzat. Harremanetan gaude erakunde eta elkarte desberdinekin. Gizarteekinmeneko kooperatiba integrala garenez, 3. sektorekoa, bazkide erabiltzailea ditugu, erakunde kooperatibistak, hau da, gure bazkideak, zerbitzua jasotzen dutenak, eta harremanetan gaude baita ere beste kooperatiba eta elkarteekin. Espazioa partekatzen dugu, maite lanen. Nolabait esatearren, horren bitartez integra gaitezke komunitatearen parte garela sentitu. Bestalde, Hernaniko udalarekin ere harremanetan gaude, oso harreman hurbila dugu, Piterri Buruntzaga eskualdearekin ere hasi gara lanean. Eta erakunden partetiko laguntza hauek ezinbestekoak izan dira sorkuntza prozesuan eta maitelan bizirik mantentzeko orduan. Hernaniko emakume taldaren parte izanik eta eskualdeko teknikarien inpultsoarekin laguntza horri esker maitelan sortu ahal izan dugu. Momentu honetan, harremanetan gaude Hernaniko udalarekin. Esan bezala, berak ematen dizkigu espazioak. Bertan ditugu bulegoa eta gure egoitza. Horrela koordinatzen ditugu zerbitzu guztiak. Espazio hau izatea laguntza handikoa da. Guretzat, arnasteko aukera ematen digu ekonomikoki. Hala, sozio-kolaboratzaile oso konprometituak ere izan ditugu. Eta ezinbestekoak izan dira guk maitela modura lanean jarraitzeko. Izan ere, jende askok etzuenean maitelanen sinisten, beraiei esker, lan ordu asko pasatu zituzten guri laguntzen, gu prestatzen. Hernaniko udalarekin dugun harreman hurbilari esker, 4 urtez lanean aritu gara, oso programa berezi batean, auzozaintzan oinarritutakoa. Hala, 4 lanaldi eskaini ditugu eguneko egunean, laguntza zerbitzua eman dugu, arlo sozioedukatiboan, eta lanaldiaren 1,5 euskara ikastera bideratu da. 2025ean jarri zen abian programa hau. Desde octubre de 2025. 2025eko urritik programa berri batean ari gara lanean, Piterri Buruntza eskualdearekin batera, eta hala laguntza eman nahi diegu emakume migratzaileei. Eta zaintzaile sare profesionala lortu nahi dugu horrela. Eta lankidetza sare bat eskualdean bertan esan bezala, beraiei laguntza emateko. Urtebetez, udal bakoitzean eskaintzen den laguntza antolatzen saiatuko gara eta gainera prestakuntza soziosanitarioa eskainiko dugu, lan baldintzak hobetzeko, enplegagarritasunat, hortako tailerrak eta topaketak egingo ditugu. Hau batez ere emakume migratzaileen kasuan, hoiek ez dituztelako erresidentzia egoiar baimenak, zaurgarriagoa dira horregaitik eta ikusi dugu hurbilago egon gaitezkela beraiengandik. Urte hauetan zehar, talde desberdinetan egon gara, emakume migratzaileekin, eta beraiek kontaktatu gintuzten kooperatiba bat sortu nahi zutelako, baina ez zeukaten instituzioen babesik, eta beraz ezin izan dute aurrera jarraitu. Horregatik guretzat oso garrantzitsua da politika publiko eraginkorrak izatea. Kooperatiben
gizarte ekimeneko kooperatiben sorrera babesteko eta Maitelan bezalako talde garrantzitsuak babesteko. Ondo legoke eskualde bakoitzan kooperatiba bat izatea. Kooperatiba talde bat izanez gero, zaintza sektoreko arazoa konpon genitzake. Eta horrela ez lirateke zerbitzu hauek azpikontratatuko. Funts bitren kontra joanko ginateke, eta beraz ezingo lirateke zerbitzua kontratatu funts horietatik, eta pleguak hobetuko lirateke, aldaketak sartuko lirateke. Baldintza hobeak sortuko lirateke zerbitzuen kalitatean oinarrituz gero, eta lan baldintzak hobetuko lirateke. Erdigunean jarri nahi dugun zaintza momentu honetan sistemaren periferian dago. Ez da behar bezala baloratzen, baina ezinbestekoa da horretarako kooperatibek baliabide publikoak eta laguntza estrategikoa izatea, izan ere zaintza oso garrantzitsua da. Eta uste dugu gizarte ekimeneko kooperatibetatik oso gai garrantzitsuak lan ditzakegula, esate baterako zaintza lanaren birbanaketa, ekitatiboagoa izateko, zaintza lana babestu eta familiak sentsibilitza ditzakegu zaintzaileen lan eskubideen inguruan. Bestalde, gizonen eta emakumeen arteko baldintzak berdindu ditzakegu familiatik bertatik hasita eta horrela ardura publiko eta kolektibo bat izan beharko da baita. Erantzunkidetasuna sustatu behar da zaintzen arloan. Komunitatea inbolikratu behar dugu, senideak, lagunak, laguntza sare bat sortzeko, baina laguntza sare hori pertsona bakarra ez izateko, interna, kasu askotan gertatzen den bezalaxe. Bestalde, zaintzen duen hori zaintzeko neurriak hartu behar ditugu, haren osasuna ez okertzeko, laguntza profesional, psikologiko eta terapeutikoa eman, aitorpen sozial eta politikoa egin gizarteak aitortu behar du zaintza lana. Ezinbesteko ardatza baita gizartean eta ez da etxeko lan ikusezin modura hartu behar. Ez da araubide berezi batenpean egon behar, internenpean. Hala, bultzada eman beharko da. Impulsar la creación de un sistema. Zaintza sistema publiko komunitario baten sorrera bultzatu beharko dugu eta guztion artean klausulak adostu beharko ditugu. Euskadin zaintza hitzarmen nazional bat izateko momentuetan estatu mailakoa daukagulako. Ezinbestekoa da soldata duinen alde borrokatzea da, ikuskaritza gehiago egitea, familiak informatu eta sentsibilizatzea laguntza zerbitzu hau kontratatzen dutenean, errespetua eta duintasuna eskatzeko. Langilea kontratatu baina lan baldintza duinetan izan dadila. Zaintza ezinbestekoa da gizartearentzat, izan ere eguneroko bizitzari eusten diote, baita ekonomiari eta ongizateari ere. Hala ere, gizarteak inkoherentzia bat sortu du egiten denaren eta gertatzen esaten denaren artean. Aitorpen minimoa dute zaintzaiek eta horrek berdintasunik eza eta prekarietatea areagotzen ditu. Gizarteak eta ekonomia baloratzen ez duen zaintza lana, berdintasunik eza mantentzeko modu bihurtu da. Gaur egun, Maitelanetik, bazkide kolaboratzaile eta bazkide erabiltzaile izateko, webgune badaukagu, eskaera egin daiteke, bazkide bihurtzeko, erabiltzaile zein kolaboratzaile izateko, berdin dio pertsona fisiko edo juridikoa zaren. Enpresa bat izan zaitezke. Eskaera egiten da eta kooperatibaren artezkaritza batzarrak onartzen du edo ez, eta erantzun bat bidaltzen duela, adierazten dio pertsonari zenbat diru jarri behar duen, ekarpen bakarra izaten da, eta informazio guztia gure webgunean duzue. Bazkide langilea izateko, lehenik eta behin hirugarren baten konturako langilea izan behar da, eta frogaldi bat gainditu beharko da ikusteko, lan ondo egiten duen ala ez.
eta integratzen den edo ez kooperatiban. 6 hilabete eta 2 urtetik bitartean egoten da egoera horretan. Eta aurrekontu bat eska daiteke, baita ere, egunetik, beste batzuk zuzenean deitzen digute, udaletako gizarte zerbitzuetatik ere deitzen digute, eta erabiltzaile hauei aurrekontua bialtzen zaie eta onartzen badute, guk dokumentazio guztia prestatzen diegu, kontratua, ziurtagiriak, pertsona hauek prestazioa jasotzeko, etxezetzeko laguntza zerbitzurako, era berean guk nahi dugu zaintzaileen lana duintzeko. Eta beraz ez dugu 2 ordutik berako zerbitzurik onartzen, horrek erabiltzaileari ere eragiten diolako. Momentu honetan hobetu ditugu gure lan baldintzak, izan ere guretzat egiten dugu lan, ez daukagu enplegatzen gaituen norbait edo gure kontura dirua irabazten duen norbait. Altan emanda gaude araubide orokorrean eta ez etxeko zerbitzuetan, beraz gehiago kotizatzen dugu gizarte segurantzan. Erretiro bea izateko, eta ordainsaria estatu mailako hitzarmenean jasotakoa baino altuago da, izan ere Euskadin edo Gipuzkoan ez dago zaintza hitzarmenik. Ordu kopuruan gora egiteagatik, 2024az geroztik, aldarrika dezakegu desplazamiendoa laneko ordu modura. Leku batetik, etxe batetik, beste batera joateko erabiltzen duen denbora lan ordua da. Kooperatibak lan egiten du aitorpena eta kualifikazioa areagotzeko, hala prestakuntza eskatzen zaie, zaintzaileei. Ahaldundu egiten ditugu emakumeak eta tresnak ematen dizkiegu diskriminazio arrazistak ez pairatzeko edo sexu edo adinagatikoak ez pairatzeko. Autozaintza sustatzen dugu, izan ere sarritan zaintzaia gure burua hasten dugu eta gure ongizate hasten zaigu. Eta hori ezinbestekoa da osasun arazoak ekiditeko eta beste pertsonak ondo zaintzen jarraitzeko. Lan hau oso exigentea da eta asko egin behar dute langilek. Maitelanetik prestakuntza saioak eskaintzen ditugu autozaintza psikologikorako eta autozaintza fisikoa ere egin dugu. Orain lanean ari gara talde kohesio eraginkorra lortzeko eta ez da erraza, azken finean lan mota asko daude, ordutegi desberdinak eta horrez gain eragin politikoa izan nahi dugu, hala jardunaldietan eta prestakuntza saioetan parte hartzen dugu erakundeek antolatzen dituztenean. Ikusi nahi ezten hori ikusgarri egiteko. Eskerrik asko entzuteagatik. Eskerrik asko, Elisa. Hemen badakit nik badaudela zinegotzi batzuk, daude alkate batzuk, daude politika gintzan sartuta dagoen jendea, da espero dute apunteak ondo hartu izana, eman dituzu klabe asko eta asko. Eta apunteak hartzen egon behar zana, da urrengo gure izlaria, bera da Jasone Giraldo Menendez, da Arrasateko udaleko ongizate, hezkuntza eta bizikidetza zinegotzia, eta berak zaintzare proiektua aurkeztuko digu. Egia da, Euskal Herriko entramada honetan, foru aldundiak direla zaintzen politiken eskumena daukatenak, baina egia da baita ere udaletxetatik, herritarren gandik gertuen dauden erakundeak izan da, geroz eta eskaera gehiago dagoela zaintzak eta zaintzen sistema edo zaintzei bide emateko, ez? Eta, bueno, horren adibide, Jasonek emango digu hobeto, zaintzare proiektuarekin, eskerrik asko, Jasone, udaletatik egin daitekenaren adibide bat ekartzeagatik, eta ia beste udal batzuetarako edo beste erakunde batzuetarako balio digun ere bai. Zuria da hitza. Bueno, eguardion, ikusita, bueno, igual espazio asko hartzen gabitzela
islarixok eta gero ez dago emuten aukeraik lehenengo jasotzen duguna nolabait aterrizatzeko eta nolabaiteko hausnarketa propioak botatzeko, karri dutena saiatuko naiz ahalik eta laburren egiten. Azkenean Arrasateko udaletik ekartzen duguna da, martxan jarri berri dugun espazio bat, zaintzaren alorrak erpin pila badauzke, eta, kasu honetan guk enpleguaren begiradatik jarri dugun espazio bat, baina ez enplegu soil horretan geldituko dana, asmo edalako nolabait espazio horretan, espazio hori elikatzen joatea, baina oin hastapenetan gaude, eta apur bat bilakaera hori azaltzera nator. Kasu honetan, zaintzare espazioa da egitasmoa, Arrasateko udaleko legealdiko 23-27ko legealdiko gobernu planak berez bazauken zaintza arloari buruzko enplegu bulego bat antolatzeko asmoa, eta bere gobernu planean jasotzen zen, baita bizikidetza eta aniztasun planean ere, eta behar bazagoelako eta behar horri, gizartaren behar horri erantzun bat emun behar jakolako, ezta. Eta, batez be zaintzaren zerbitzuaren kalitatea eta langileen lanbaldintzak hobetzea hori zan lehenengo asmoa, eta gero askoz ere gauza zabalagoa izango dana. Enpleguaren fokotik abordatzea erabakitzen da, eta udaleko enplegu sailak hartzen dau bere gain, baina beti be ongizate eta berdintasun sailekin elkarlanean. Hau ez ginun beste modu baten irudikatzen espazio hau. Ezin izan bakarrik enplegu sailetik. 2024an hasten gare gaia lantzen eta apur bat zerbitzuaren edukia definitzeko. Eta betik esaten dugun moduan, asmatuta dagoena, asmatzea alperrikakoa da, guazen begiratzera, inguruan, beste herri batzuetan, beste eskualde batzuetan zer dagoen, eta egoten dielako beste eredu batzuk, inspiragarria direnak, eta nolabait gurera ekarri alditugunak. Eta hori egin genuen, zela oarsoaldeako etxeko lan ezagutu ginen, eta nolabait referentzia moduan hartu ginen. Konturatu gitzelako, bazaukela nolabait guke eskuartian definitzen hasi berri gauken horren itxura. Etxeko lanen ereduan oinarrituta, Arrasaten etxez-etxe ematen den zaintza zerbitzuen azterketa bat egiten da, eta ez gare zerotik abiatzen. Kasu horretan, behar genuen mapa bat, argazki bat, Arrasateko zaintzaren mapa, eta aldez aurretik urte batzuk lehenago, Arrasateko mugimendu feministak egina zeukan mapa hartu genuen. Eguneratu egin ginen, gure lana bakarrik izan zen, hartzea aldez aurretik emakume mugimendu feministak Arrasaten egindako lana, esan behar dut, ni mugimendu feminista horretatik natorrela, ez ditzela izan harrapatzaile bat, nik ezagutzen nagoen, bertan lan egin nuelako urte askoen, eta nolabait eginda zauena hartu eta eguneratu. Eta oso denpora gutxian Arrasateko zaintzaren mapa edo argazkiak euki genuen. Eta, ja behin azterketaren emaitza kontutan hartuta, zerbitzu barriaren definizioaz hasi ginen 2005an. Horretan gebitzela, definitze horretan, zaintza arloan espezializatuko SSI enpresak gure atea jotzen dau, eta proiektu bat lantzen dabitzela eta garatzen dabitzela esaten dozkue, eta ekainaren bueltan aurkeztuko dozkuela. Eta hola izan zen, ekainean Arrasateko udalari proposamen bat aurkezten dutze SSI enpresak. Kasu honetan, zaintzare espazio hori. Eta zaintza arloko enpleguaren kalitatea hobetzeko urratsak emateko, sektoreko langileen profesionalizazioari, lan baldintza duina bermetzari eta langileen babesari dagokionez zaintza arloko espazio hori. Zaintzare espazio egitasmo hau,
jaurlaritza gisa da SSI enpresak lantzen dauela eta garatzen dauela, eta, bueno, kasu honetan, Eusko Jaurlaritzako Ekonomia Lan eta Enplegu Saileko Inklusiorako zuzendaritzaren babesa eukizauela, eta hortik diru laguntza baten bitxartez martxan jartzeko hainbat proiektu piloto. Eta horreitako bat Arrasaten da. Bat Arrasaten, beste bat Ermuen eta beste bat Amurrion. Hau da, proiektu pilotoak dire. Eta bai esan behar duguna da, hiru udalerri, hiru izaera, hiru kolore desberdin, eta uste dugu oso adierazgarri dela be, holako proiektu pilotoak, holako espazio eta udalerri desberdinetan jartzea. Nik uste dut horretan oso abila izan zela, eta gainera, arduraz jokatutako zera bat izan zela. Eta, bueno, on ja, egitasmo horren jomuga, ez da, zein zan. Egitasmoak etxetan ematen diren zaintza zerbitzuen kalitatea hobetzea dauke jomuga, langileen profesionalizazioan, enpleguaren kalitatean zentratua, eta eragin gure dau, bai sektoreen langileengan, baina baita familia enplegatzaileengan ere. Eta hau importantia da. Ze askotan, ikusten dugu, bat familiak ez direla konstiente, edo ez garela konstiente, zera engranaje horretako pieza klabe ere bagarela. Bakarrik akordatzen gare, guri zaintzea toketa jakunian. Eta, ez. Osea, gure bizitzako prozesu guztian gara horko engranaje horretako parte. Eta hori, hau esaten dut, egia da, prozesu honetan eta proiektuaren zati handi baten lortu duguna da, zaintzara dedikatzen dien langileekin izugarrizko lana egitea, egonda izugarrizko feedback egonda formakuntza, egonda ardura, egonda nolabaite eskertza bat, behar genuen espazio bat, non zaindua garen, entzuna garen, eta de familixak deituak izen dienien, kri, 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 kri. Bueno, espazio hau, ez da bakarrik langileentzat, zaintzara dedikatzen dien langileentzat. Bebai da, enplegatzailentzat. Oso klaru daukaguna da, batetik, zaintzaileak oso argi dauki zein da bere bete beharra. Desde minuto 0, esaten dugu, zelabait helarazten dotzagulako zein da bere bete beharra, baina askotan euren eskubideak zeintzu dien, edo euren eskubide urraketa ematen danean nora joaldauien ez daue jakiten. Espazio hau horretarako be bada. Eta bestetik, familia, pertsona, berdin norbanako enplegatzaileentzat ere. Jakiteko, bai, zeskubide dauzkatzu, bai, baina bete beharrak ere bai. Eta bete behar horreik, askotan, es que yo no sabía. Bueno, pues te vamos a dejar clarito, ez? Orduan, hori be importantia da. Orduan, espazio horretan bixendako dago espazioa. Espazioa da, elkar banatzeko. Baten ardurak, bestearen ardurak, baten zalantzak, bestearenak, baten eskubideak, bestearen urraketak. Dinot, espazio hori horretarako da. Eta hori da sortzea gure duguna. Eta horretarako zer formakuntza? Formakuntza batetik espezializaziora begira, profesionalizaziora begira, baina formakuntza baita norberaren zaintzara begira. Formakuntza legeetan, formakuntza atzerritartasun legean, eta zergatik esaten dut hau, ez dakit, baina igual goiz guztian zehar zerbait ahaztu duguna edo ez duguna berbalizatu da nortzuk dira gaur egun. Nik ez dakit Euskal Herrian hastea loloko, baina Arrasaten zaintzaileak direnak nortzu diren oso argi daukagu. Eta pertsona migratua die. Eta beraiek eskubide batzu dituzte. Eta daukie baita atzerritartasun lege bat hemen, como la espada de Damocles. Guzti hori ez dakigu. Enplegatzen ditugunean, beraien lana behar dugunean, guzti hori ere jakin behar dugu enplegatzaileok.
Eta hori ere, esparzio horretan ere horretarako dago, orientatzeko, aholkularitza emateko eta formatzeko. Eta nola ez, eta igual holan bukatzen doz, igual gero badakit gauza pila bat itxi ditutela, baina uste hau importantia dela. Hau ez da bakarrik espazio bat non jartzen diran errekurso batzuk eta daude pertsona batzuk behar bat dutena eta hau sare bat da. Hau guztia montatzeko lehenengo beste eragile batzuekin elkartu gara. Hau ez da sortu jarri, venga, abro la puerta al bulego, y venga, tira millas. Ez, hemen lehenengo aurrelanketa bat egon da. Eta horretarako herriko eragileak kontaktuan jarri ditugu. Eta bakoitzak zeri erantzuten dion, zer beharrei erantzuten dion, zer zerbitzu eskaintzen dituen hori argi jarri dugu. Eta hor talde motor bat sortu dugu. Eta etengabe elkarlanean daudenak, 15 egunero elkartzen direnak. Zalantzak, gaizki egindakoak ondo egiteko, proposan berriak ekartzeko, eta hor izugarrizko sarea daukagu. Arrasatek badu sare hori dauka, eta hor ditugu arrasakeriak emuten duen aholkularitza juridikoa, ekin emakumeak, dauzkagu formakuntza ematen duten hainbat eta hainbat akademia, ikastetxe, eta ez nauka gure itxiko, importantia da, sareak, uste dut importantia direla, ya lo siento. Pero esto, sí, porque beti dira las grandes olvidadas, ez? Osa, itzakiten dugu pila, baina gero ez ditugu aipatzen, eta hor daukogu, Amerika elkartea, da email elkartea, emakume musulmanen elkartea, Caritas, Bihar Kooperatiba, udal zail desberdinetako teknikariak, bai gizarte zerbitzuan iztasun zaila feminismoak, mankomunitateko garapen agentzia eduki dugu bere orientazio zerbitzua eskura, eta formazio zentroak esan dut, Atxabaltako lanbide eskola, Bastida Akademia, arizmendi profesionala, eta gehiago, eta poliki-poliki, geroz eta gehiagoz hornitzen gabitzena espazio hori. Baina, abia puntua da, eta, espero dugu, poliki-poliki, gai honek behar dauen guztia eta dituen arpin guzti horrein nolabait balimatzen joatea eta pentsatu daletik eta pentsanik nire eskutik egin aldotena egingo dutela. Eskerrik asko eta barkatu las prisas. Eskerrik asko Jasone. Zure hitzaldiagatik, eman dituzune klabe guztiengatik ere bai. Eta nik proposamen bat, arrasateren izena aldatu dezakezue, arrasare, ipine. Eta azkenengo hitzaldiarekin goaz, azkenengo hitzaldia, 30 minutu bakarrik goaz atzera, ez da, no pressure. Etxera gatoz, azkenengo hitzaldirako, etxera unibertsitate honetara, Euskal Herriko Unibertsitatera, egin behar bai propaganda pixkat. Eta bertatik dator Ane Izagirre, Arratibel. Ane da Euskal Herriko Unibertsitateko doktoregaia, soziologia eta gizarte langintzan, eta parte hartuz ikerketa taldeko kidea da. Parte hartuzek demokrazia eta herritarren parte hartzearen arteko interfazea, hausna hartzen du. Eta, Anek ekitaldi honetara etortzeko baietza eman zuen lehen aditua da, eta azkena jarri dut. Hanek kontziliazioaren sustapena ikertu du, eta nik trenean zegoela ditzen nion. Hanek gizarte zerbitzuen euskal sistemaren barne koordinazioa aztertu du ere bai, eta berak ez daki, baina gaurko ekitaldia koordinatzen lagundu dit, edo behintzat hasierako ideikitarako iturri izan da. Hanek ekitatea eta tratu berdintasuna ikertu du, etxez-etxeko laguntza zerbitzua aztertuz, eta nik aurreko astean iaia Alemaniara bidali nuen dantza egitera. Horreko gauza gertatzen dira. Hanek arreta unibertsalaren garrantziaz hitz egingo digu eta zer gartzen dugun berau galtzen dugularik. Azkenengo jarri dut uste baitut denok eraman behar dugula etxera zerbait eraman baldin badugun da arreta unibertsala zer den, nola eragiten digun egunerokotasunean eta non gemdeke norbanako eta gizarte moduan berago barik. Beraz, mila esker, Ane hemen egotegatik, eta zurea da gure arreta guztia orain unibertsala espada ere.
Bueno, eskerrik asko. Ezagit altu egin zuten da, bestela urrunduko naiz. Bai. Zintzotasunez zenba denbora daukat? Esan egia, 15. Jarri bazpara igual hemen erlojua eta nik kontatuko dut. 10 egin mauzu eta gero ja 3 minutu. Oso ondo. Bueno, egia esan ezakiz zer esango eten, zeia hainbeste gauza esan dira, orokortasunetik zehatzeteara ere joan gera, eta ja ustete aurkezpena ere ja hankaz gora jarri zaitela. Orduan pixka saiatuko naiz dena labur biltzen edo zertzala batzuk ematen ere aipatu direnekin loturak eginez. Eta nire aurkezpena pixka dator 2008an egin nulako egonaldi bat Suedian, nire tesiarekin lotuta, nire tesia gizarte zerbitzuen sistemaren eremuan kokatzen da, eta zehazki adineko pertsonen, mendikotasun egoeran dauden adineko pertsonen eguneroko antolaketaren inguruan azterketa bat egiten ahalegintzen ari naiz, eta bertara jutean, nire helburua zen bertako sistema ezagutzea batetik, bestetik bertan zeuden eztabaidagaiak identifikatzea, eta azkenik ere, nik uste kanpora joaten garenean, baten digula aukera ere bertakoa beste perspektiba batetik ikusteko, ez? Eta bertara joan eta segituan topo egin nuen, espero ez duen eztabaida batekin eta kontzeptu batekin, eta zela deunibertsalizazioarena, eta nik espero nuen, gaur egungo egoera ikusita ez, pentsatzea edo egoera izatea, unibertsalizazio hori nolabait geldotzea, edo gelditzea aurrez emandako pausoiek, baino ez atzera pauso finkoak ematea, eta gainera ikusi nuen bazudela ikertzaile batzuk dagoeneko hori frogatzen ari direnak eta lanean ari direnak tartean tine, eta tartean lan hau egiteko ere tineren lanak irakurri nituen, eta pixkate presio bat ere bakator dagoelako, baino, eta behin arajun eta kontzeptu horrekin topo egitean, hor ja sortu zezkean galdera batzuk, ez? Batetik, deunibertsalizazioaz ari bali magara, nolabait definitu beharko genuke unibertsalizazioa zer den, zer ari da gertatzen guretzat eredua izan den herrialde batez, atzera pausoak ematen ari denean, eta berez, gure kasuan aurrera pausoak ematen ari garenean, hor badago kontraesan moduko bat, eta gero azkenik ere nola uztartzen den unibertsalizazio hori, nolabait bi testu inguruetan errepikatzen den antolaketa dezentralizatu horretan. Eta, aipatzearren eta azkenekotik hasita, Suedian udalek autonomia maila izugarria dute, eta tartean gizarte zerbitzuak eta adineko pertsonen arreta ere udalen eskumena da. Eta hauen kasuan, dezentralizazioa balio edo printzipio ezakindola esan antolaketaren gai garrantzitsua balin ere, beti arduratu izan dituzte homogeneotasuna bermatze horrek aukera berdintasun eta ekitatearekin lotua dagoena, ez? Eta bigarren egin zitzean, adibidez, 50. hamarkadan hasi zutela prozesu bat hausnarketarena, garai hartan 2500 herrik osatzen dutelako eta 10 milioi persona dira, eta gaur egun 280 herri dira, hausnarketa prozesu horren bitartez, herri txikiak eta handiak batu zituztelako, eta herrien arteko ezberdintasun horiek gutxitzen ahalegindu zirelako. Eta hori ikustean, nik uste lotura bat egin nola ere hemengo testu inguruarekin, ze ere ez gera asko, eta herri asko ditugu, eta gainera oso anitzak, eta orduan horre ikusi nun bazegola badakigu ezberdintasunak nabaria direla, ez, bi testu inguruen artean, baina antzekotasunak ere baditugula, eta nola gai honek ezberdin bidea egin duen, ez? Eta pixka bat, ulertzearen ere bertara joan nintzenean, eta nik uste unibertsaltasunarekin baduela lotura, arreta publikoarekiko zuten harremana edo logika, ez, pentsatzeko logika. Eta beti esaten da, ez, konfiantzaren kultura badagola, eta bigarren zitzean, bertara joan nintzenean, eta irakasle batek nahiko azkar aipatu zidala, badagola kontzeptu bat, triget deitzen diotena, eta kontzeptu hori itzuliko bagenu, izango litzake nolabait segurtasuna, baina ez segurtasuna ongizate fisikoari lotuta, baizik eta segurtasuna bizikalitateari eta ongizateari lotuta. Eta hor dago, lasaitasunarena, egonkortasunarena, espero izatea, ez, momenturen batean behar izan balin badaukazu, hor egongo dela gizarteak baduelako erantzukizun bat. Eta interesgarria iruditu zitzaidan hor ere
logika hori ulertzea kolektibotasunean zergen bitartez sortzen den sistema hori dela beraien independentzia eta autonomia individuala bermatzen duena. Eta zuk ulertzea kolektibotasun hori gabe zuk ezin dezula individualki autonomo eta independiente izan. Eta hori uste interesgarria dela pixkat ulertzeko ere bertan daukaten logika hori. Baina behin, eta uste hori ere, esan duten bezala, unibertsaltasunarekin badagola lotuta zu pentsatzea herritar zarelako izango dezula hor sare bat sostengatuko zaituna, baina behin hori esan da, esaten dezu, eta unibertsaltasunak zerri egiten dio referentzia, edo zertaz ari gera, edo noiz da arreta unibertsala, Eta horre badago autore bat, Antonenek esaten zuen, gizarte politiken atzean beti egon behar duela birbanaketaren kontzeptu hori. Eta leheno Tinek ere aipatu du, beste autore batzuk diote, denek finantziatuak eta denek erabiliak izan behar dutela. Eta aldi berean horrek ere legitimitatea ematen diola sistema horri, Bestela, leheno aipatzen zuen bezala, batzuentzat bakarrik eskaintzen den edo bideratua dagon sistema bat osatzen da, eta orduan horrek batetik legitimitatea galtzen du eta gainera ahultzen da ere. Eta horretarako nolabait baldintza batzuk egon behar dira, Eta ez dakit ondo esango dituten abizenak, zaila dira pronuntziatzen, Gabriel Mar eta Marta CBG-iek, ez dakit Tinek esango duen ondo esan duten edo, baina 6 baldintza edo aipatu zituzten, eta uste interesgarriak direla ekartzea, aipatu direnak asko, baina, pixkate nola laburru hiltzeko zea badan, lehenengoa litzateke eskubideak aitortuak egon behar dutela eta denentzak berdina izan behar dutela. Baina interesgarria dena eta nik uste beraiek aipatzen dutena ere dela eskubide hori nola mamitzen den edo ze mami ematen zaion eta ulerkera hori nola ezartzen den. Geroz eta zabalpen handiagoa izan ulerkera horrek esaten dute unibertsaltasunera gerturatzeko bide bat dela. Baina gero ez da murritzagoa izan, unibertsaltasun hori murrizteko bidea ere badela. Eta beraz, ulerkera horretan murritzagoa denean behar izan batzuk kanpoan utziz gero, behar izan horiek beste modu batean base beteko direla, Eta lehen ere aipatu da erantzukizun hori edo behar izan ez da desagertzen, aldatzen da lekuz, eta hori bilatuko da edo familian edo merkatuan nagusiki, Eta hor badakigu, dagoeneko aipatu demezela zein diren kaltetuak eta zer gertatzen den, Bigarrena izango litzateke finantzazioa nagusiki zerga publikoen bitartez egitea, eta hau da modu bat bermatzeko klase ezberdinetako pertsonak arreta berdinarekin pixkat berdintzea edo berdintzea esango dugu, eta horrekin lotuta kalitatezkoa izan behar duela, eta leheno aipatu da ere, kalitatezkoa balin bada ordaindu dezakeenak ere erabakiko duelako publikora jotzea eta horrek legitimitatea emango diolako ere eskaintzen den arreta hori. Bestetik esango nuke ere, beste baldintza bat dela, premia duten herritar horiek, potentzialak diren horiek, gehiengoak erabiltzea zerbitzu horiek. Zeleno esan dugun bezala, erabiltzen ez dutenek beste bide batzuk topatuko dituztelako. Eta 5. eta 6. dira nik uste gai niretzako berriagoak zirenak aipatzen zituztenak, lehena litzake herritar guztientzat uniformeak izatea arauak, Eta hautagarritasun edo leheno merezimenduarena ere aipatu da hori ekiditea. Ze merezimenduarena eta hautagarritasunarena bide hori hautatzen balin bada, azkenean etzareari mundu guztiari eskaintzen, eta nolabait unibertsaltasun hori pixka bat murrizteko bidea hartzen da, Eta jakina da, 80. hamarkadatik Suedian bereziki esango nuke gastuan beherakada bat egon dela adineko pertsona arreta publikoan, eta gastuarekin batera, lehenera aipatu da, profil zehatz batzuetara bideratu dela arreta, behar intentsiboagoak eta konplexuagoak dituztenen gana. Baina ez hori bakarri, lehen aipatu dugun bezala, dezentralizatua denean eta autonomia maila altua dutenean, udal bakoitzak bere ulerkera eta bere kudeaketa eredua garatu dute. Eta horrek sarbidean ezberdintasunak eragin ditu herrien artean. Eta esango nuke hori hemen ere etzegula arrotza eta
lehen horiak esan duen bezala, etxez-etxeko laguntza zerbitzua aztertu nunean, 9 herri aztertu nitun, eta hor ere ziren aldeak, eta aldeak non sarbidean eta erabileran eragina duten, eta segun eta zer baldintzetan, segur eta nola eskaintzen dezun zerbitzu bat edo beste, jendeak erabili nahiko du edo ez, eta horrek herrien artean izan dezakezun esperientzian eragin zuzena dauka. Eta nik uste hor, eragina, esaten genunean, fokalizatu dela arreta hori, eragina adibidez Suedian ikusi da, bada lege bat, zerga kenkari bat eskaintzen duena etxeko zerbitzua kontratatzeko. Baina ez dago bideratua kolektibo zehatzetara. Baina badiote datuek, erabilera handiena adineko pertsonek egiten dutela. Eta gehienetan zerbitzu publikoaren zerbitzu osagarri gisa. Orduan hor, ordia bidea bada zerbitzu publikoa mehetzearena ez, Leno Zinker esan duten bezala, eta nolabait privatizatzerako bide hori egitea. Eta, erresidentzietan ere, nolabait antzeko bide bat ere eginda, non geroz eta hoe gutxiago eskaini diren, 80. hamarkadatik deinstituzionalizazioaren izenean, eta etxean zahartzearen kontzeptu horrekin, geroz eta plaza gutxiago, tartean kostua ere handiagoa delako, eta nolabait geroz eta zailagoa da plaza bat lortzea, eta gainera geroz eta denbora gutxiago ematen dute erresidentzietan, geroz eta egoera zaurgarriagoan heltzen direlako erresidentzietara. Eta kasu horretan, hor garrantzitsuena ere nire ustez da beharrizanak nola ulertzen diren. Eta ongizatea bera nola ulertzen den, eta lehen aipatu da ez, bizitza gaur egun ikuste bizitza esanguratsuaren kontzeptura erabiltzen dela, nire ustez ere baian lehen aipatu duten autoreak Marta Sebegik esaten zuen, askotan uste duela atentzioa osasun balintzetara dagoela bideratua eta ez hainbeste maila erlazionalera eta emozionalera. Eta horrek bakardaderako eta beste behar batzuk asetu gabe usteko arriskua dakarrela. Nik uste hemen hori ere identifikatu degula, baina ez dakit ez ote gauden oraindik ere gizarte zerbitzuetatik oinarrizko behar izanak asetzera bideratuta eta ez hainbeste pertsonen bizitza esanguratsuak bultzatzera. Ez dakit nola uste erdia egin dutela, baina... Bueno, azkeneko puntura pasako naiz, eta azkeneko puntuak zion, arreta hornitzaile publikoek eskaini behar dutela. Hau eztabaidagarria izan daiteke, hau noski ideologikoa ere, baina nenei hemen interesgarria iruditzen zaitena da, autore hauek aipatzen dutela, hornitzaile pribatuen ekarpena edo eragina unibertsalizazioan irabazi asmoak dituzten ala ez parte hartzaile horiek eta horien parte hartzea onartzen den ala ez, eta parte hartze horretan ze arau dauden eta nola parte hartzen duten izango dela gakoa. Eta 3 faktore aipatzen dituzte. Batetik parte hartzaile horiek irabazi asmoa dituzten ala ez, bigarrena ea kontratazio lehiakorrak bultzatzen diren ala bestelako akordio komunitarioetan oinarritzen diren kontratazioak egiten diren, eta nik uste Maitalenen kasuan ere aipatu dela instituzioen bultzada hori eta beste egiteko modu bat, ez? Eta beste alitzak ere, ea hornitzaile pribatu horiek zerbitzu osagarriak eskaintzeko aukera duten edo ez. Ze Suedian gaur egun bai daukate aukera hornitzaile pribatuek zerbitzu osagarriak eskaintzeko. Eta orduan horrek ezberdintasunak sortzen ditu. Esango nuke gaur egun ere bultzatzen dela askotan aukeratzeko askatasunaren printzipio hori eta ideia hori alde batetik interesgarria dena, nolabait erabiltzailea subjektiboki tratatzeko edo ez dakit nola esan, subjektibo posizio horretan ezartzen duelako, ez boterea ematen dielako erabakiak hartzeko eta lehen horretaz ere aipatu dugu, baina askotan edo adibidez Estokolmon gertatu dena da, hornitzaileak aukeratzeko eskubidea dute, baina 150 hornitzaile dituzte. Eta egia da, web orri batean dituzte aukeratzeko, baina familiek askotan ez dakite nola aukeratu.
Eta orduan, niretzako horri galdera ere da, zertarako nahi dugun aukeratzeko askatasun hori, ez? Nik nahiago dut hornitzailea publikoa izan eta bakarra izan, baina agian malgutasunean izatea aukeratzeko eskubide hori, ez? Ordutegietan, askotan hori zurruna izaten da, eta igual hori nahiagoko genuke, edo jarraitutasunean, edo bestelako kalitatezko adierazle batzuetan izatea aukeratzeko eskubide hori. Eta amaitzeko esango nuke, dezentralizazioa bera ona dela tokiko beharrei erantzuteko, baina interesgarria litzakela tratu berdintasuna eta ekitatea bermatzen duten adierazle batzuk eta unibertsaltasuna bermatzen duten adierazle batzuk identifikatzea eta ondoren ikustea ea gaur egun bultzatzen ari garen sistema horrek benetan berdintasunak eta tokian tokiko behar izanei erantzuten dieten edo ezberdintasun sozial horiek areagotzen ari garen. Eta hola bukatuko nuke. Eta hori da galdera. Eskerrik asko, Ane, eskerrik asko guztioi, emozionatuta nago. Benetan, iruditzen zait egin duzuela sekulako lana, egin dugula oso hitzaldi ez interesgarria bakarrik, baizik eta beharrezkoa, hitzaldi hau eman beharko lukete eskola guztietan, erakunde guztietan eta esparru guztietan. Egia da, ez dakit nork izan duen, uste dut Irune izan dela, eskoletatik hasi behar da zaintzen inguruan edukazio bat egiten, eta, bueno, hemen geldituko naiz, bestela nik egingo dute bosgarren hitzaldia, eta ez daukagu horretarako astirik, zuena da hitza orain, ez dakit norbaiteke nahi badu galderaren bat bota, edo ideiaren bat azaldu, edo bai, hor daukat bat, eta bestela zuek ere bai zerbait utzi baduzue, badakit baietz, apunteetan, mikrofonoa zeuena da ere bai, hor... Bai, kaixo egunon, lehenengo eskerrak eman, nik uste dut gaur bai hausnarketa azkeneko hauetan eta lehenengo partean bai ideia eta hausnarketa oso interesgarriak atera dirala, eta nik nahiko nuke pixkat, ELA sindikatuko ordezkaria naiz, eta pixkat asko hitz egin da, ez? Zaintzailei buruzko, zaintzaile dituzten lanbaldintzei buruz, eta esperientzia ezberdinei buruz, labur-labur, lantzen ari geran esperientzia batzuk edo lanketa batzuk komendatu nahiko nituzke Gipuzkoan batez ere, nire pixkalan ere mua ura delako bai. Adibidez, etxez etxen, bai, azken hitzartzeaketan komentatu da gaia, eta esan da, hitzarmen probintzialik ez dago, pliegoak ere udalen kompetentziak dira eta dezentralizatuta daude. Egin dugun esperientzia lanbaldintza oso prekarioak dauzkate, batez ere lan kontratu partzialak eta soldatarrakala izugarria, eta azken urteetan, batez ere 7-8 urteetan, herri-zerri, saiakera izan da herri-zerri langileak antolatu, boteretu, emakumeak, gehienak, noski, migranteak asko, eta lortu ditugu 23-24 hitzarmen egitea. Hitzarmen horietan batez ere soldata hobekuntzak eman dira, 30% ingurukoak, eta kontratazio partzialari ere muga batzuk, ez denak, baina muga batzuk jartzen ere saiatu gea. Izan ere, guk zaintza sektorean ikusten dugu, eta orain erresidentzia eta eguneko zentrutako sektorera pasatuko naiz, ikusten ari gana da, naiz eta azken urteko, indian borroka eta hitzarmen eta hobekuntzek patronalek bilatu dutela beste zirrikituak, eta zirrikitu hau izan da kontratazio partzialarena. Gipuzkoko erresidentzia eta eguneko zentruetako sektorean, 5.000 bat langileak lan egiten dute, ia erdiak kontratu partzialak ditu. Honek suposatzen duenarekin, suposatzen du lanbaldintza eskasagoak, noski, baina baita ere langileak zaurgarri bihurtzea, disponibilitate baten pean jartzen dituztelako. Eta, instituzioak beste aldera begiratzen ari dira, naiz da finantzaketa publikoa den 80%.
Beraz, hemen komentatu, atzo eta eren egun, errezientzatako langileek 15 eta 16 greba eguna egin zutela, eta konkretuki 6-7 zentruk 75 eguneko greba mugagabean daudela. Bai, eta erreibindikazio nagusiak horiek dira, eskatzen ari geana dira alde batetik euneko kontratuak, ze horrek noski kontratazio partziala bakarrik justifikatzen du enpresen irabazi asmoak, orain dela 15-20 urte ez zeuden kontratazio partzialik, zerbitzua berak ez du justifikatzen, eta bestaldetik soldata arrakala ezabatzea. Ze langile subkontratatu eta publikoen arteko arrakala urtean 10.000 eurotik gorakoa da. Hau izugarria da, bai. Beraz, ni pixkat aportazio hori egin nahi nuen, ze uste dut, sindikalismotik ere, bestelako aldarrikatzen ari gehan zaintza sistema honi egiten diogun ekarpen handien hau dela, baita feminismoari ere, ze egunero ulertzen dugu lanketa honek langileak emakumeak boteretzen ditula. Beraz, nik uste greba feministak egin dira, hurrengo martxoak 17an, gutxiengo soldatari buruzko beste greba egingo dugu, baina bitartean jarraitu behar dugula langileak antolatzen eta ekarpen hau egiten. Kaixo, eta ni Julio naiz, ni ere Aintza Besalasega elatik gatoz, eta ni kasu honetan Bizkaiko arduraduna naiz, eta ni barre bat kontu, alde batetik nola izango da etorkizunera begira, alde batetik erresidentzietan, baina anistazioen funtzionala dauzkan pertsonengan, ez dago zerbitzurik hori egiteko eta gertatzen dana, hori etortzen ari dela alde batetik ere gaurko erresidentziak, dadinoz, eta gero bestetik ere bai, nola landuko dira edo nola egingo dugu kontra, arrisku psikosozialen kontra. Erresidentzietan baita zaintza esparrutan. Beti esaten da sadun mentala aurrera joan behar dela, baina ze elementu dauzkagu politikoki baita horren kontra borrokatzeko. Alde batetik, Bizkaian ere daukagula martxan kanpaina bat, Cuando cuidar enferma, eta hori agertzen dana, 3 faktore printzipiala arrisku psikosozialetan, eta dara demanda psikologikoak altuak, lan eta erritmoak, eta ero bestetik ere, nola dagoen antolatuta lana. Eta alde horretatik ere, nik usteet, denon artean daukagula erronka oso polit bat aurrera emateko. Bai, barkatu, eskerrik asko elako kidei, zuek zarete mai honetan falta den beste lerrobur bat, ez egia da, baina hainbeste jente ere bai falta da hemen, esan dute denak gaude implikatuak. Jarraituko dugu honen inguruan lanean, eta hurrengo hitzalditarako apuntatu da, zaudete. Eskerrik asko. Yo solamente para una aclaración. Argitzearren, baino ez. Suedian zerga sistema zer nolakoa da ez dakite? Laguntza eta zaintza kontzeptu hauek finantzatzeko zergak udalek batzen dituzte, baina edo orokorra da zergabilketa. Hau da, udalek aurrekontu zehatzak dituzte horretarako? Beraiek eskualdeka jasotzen dute zerga kopuru hori? Naiz, eskerrik asko. Bai, nik ez dakit zehaztasunez, baina bai, Suedian tasak ordaintzen dituztenean, banatuta ordaintzen dituzte zati bat udalarentzako eta beste bat adibidez eskualdearentzako, eta orduan zati handiena normalean udaletara ordaintzen da, eta orduan udalek aurrekontua handia izaten dute, eta orduan eskumena, gai potoloen eskumenak ere badituzte, orduan horrela egiten dute. Ni daukat galdera bat zaintzare. Dos cosas me parecieron...
bi gauza irudituz dazkit oso garrantzitsua direla. Bat, jarraipena egiteko, ez familiak klabe dira, bete beharrak eta eskubideak betetzeko. Eta hori, como en muchos casos la inviolabilidad... Kasu askotan etxearen inviolabilitate hori aitzakia izaten da, baldintzen jarraipena egiteko, internen kasuan, eta beraz uste dut udaletik azken finean mekanismoren bat baldin baduzue polizia onaren lana egiteko eta nolabait laguntza hori baldintza honetan emateko, eta gero bestalde atzerritartasun kontuari dagokionez ez dakit jarraipenik egiten duzuen edo presiorik zuen lankiden erregularizazioan. Izan ere oso garrantzitsua da aholkularitza juridikoa ematea eta atzerritartasun legea lantzea, baina zer gertatzen da? Lankide asko gutxieneko iragan denbora pasatzen dute eta gainera erreformekin beste erregularizazio bide batzuk ere badaude, baina hala eta guztiz ere irregulartasun hori betikotu egiten da. Beraz, puntu horretan, zer egiten duzue? Puntualizazio bat, hau izango da azkenengo galdera eta hau izango da azkenengo erantzuna. Ordu bietan, itzultzaileek ere bai amaitu behar dutelako beren lanaldia eta errespetatu behar da hori bai. Ez, motz, erantzuna motz. Egia da, batetik esan, egia badagoen nola gebariteko jarraipen bat edo nola jakin, modu internoan dauden emakume, kasu honetan gehienak emakume dielako nola dauden, zainduak, zein egoeratan dauden. Bueno, kasu horretan, egia da, espazio hau hasi berri dagoela, berez irailan jarri da martxan, eta pausoz pauso gabiltzela. Horrelako egoerak gizarte zerbitzuetatik normalean heldu izan zaizkigu, eta horre egiten da kontrol bat gizarte langileen bitartez, eta ez da erresa, zuk esan duzunagatik, baina saiatzen gare. Espazio honetan bada, eta asmoa bada batetik hori zaintzea, zaintzen dabitzenak egoera duinean eta modu seguruan egon daitezen, eta hori bada espazio honen zera bat, eta gero bestetik regularizazioaren gaia. Hau bada hasieran, kasu honetan nik jarri nauen gai bat, uste dotelako, batetik, duintasuna ez dela bakarrik lan ordu kopurua eta soldata, duintasuna pertsonena baita bada zein amets, ze espektatiba dituen bizitzan, nundi datorren, zertan lan egitea nahi duen talentua besteen gana eruetia, eta hori ere duintasuna da. Eta horretarako regularizazioa ezinbestekoa da. Eta, hori izango da abordatuko dugun beste gai bat. Baina nik uste dut hau dana, azkenean lehen esaten dituen erpin guzti horiek dielako, ezta? Emakumea zaintzea, ematen diren, eta egunero ikusten ditugun egoerak, agresioak eta abar, eta gero bestetik pertsona horien duintasuna, eta ez bakarrik horretan. Baita euren perspektiba vital horretan, ez da? Tira, Jasonek eman dauen azkeneko azalpen hauekin amaitutzat emango dugu gaurko jardunaldia. Mil esker Txefi, Jasone, Elisa, Ane eta Iriari egindako moderatzaile eta koordinazio lanagatik. Eskerrik asko goizeko lehenengo saioko Kathleen Lintz, Nena Georgantzi, Tine Rosgar eta Dana Carmen Bachman, euren hausnarketagatik eta parteatzagatik. Uste dugu, hemen esandako guztiaren gaineko hausnarketak, ikuspuntuak, gogoetak eta baita esperientziak, ze bakoitza badaukabe bere norberaren esperientziak eta eskarmentua, zaintza sistemaren eskubideak
egin beharrak, erronkak eta funtsezko oinarriak ezagutzeko eta ikustarazteko baliozkoak izan direla. Baita, aurrera begiratu eta etorkizunean hobetzen joateko laguntzen duten proposamenak eta iradokizunak. Eta, azken txanda honetan ikusi dugun, oraindik ere, zalantzak eta galdera ugari daudela oraindik azaltzeko, eta ezagutzeko. Jasonek bere hitzartzean aipatu duen bezala, hemen esandako guztiaren gaineko informazio eta dokumentazio oraindik ere barneratu, aztertu, hausnartu eta dagozkion pausoak eta urratsak eman behar ditugu, zaintza sistemaren baitan behar ditugun eraldaketa eraginkorra izan dadin. Nola nahi ere, gaurkoa urratz garrantzitsu bat izan da, hemen eman duguna, eta uste dugu, emankorra eta aberasgarria izan dela guztiontzako. Beraz, mila esker beste behin, bertaratu zareten guztioi, mila esker partaide guztiei, eta zelanez antolakuntza eta koordinazio lanetan ibili diren Alkartasuna Fundazio eta Copiters Fundazioi. Mila esker, asteburua izan eta hurrengora arte.